Iragarkia bezain indartsu igaro da aurtengo UE Zinema jaialdia. UE Zinema bera ikasgaia da Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazioa graduan, eta da ikasgai bat aukerazkoa. Suposatzen da UE Zineman lanean daun jendia zinea interesatzen jakola, daukola interesa kultur festival bat antolatzeko, eta urten ibili gare 15 ikasle, 15 ikasleak banatu gare 3 azpitaldetan, batzuk egon gare komunikazioan, pixkat prentsakin harremanetan, sare sozialak eta webgunea kudeatzen eta hori dana, beste batzuk produkzioan, dirua lortzen, babesliak, hotelak loitzeko, arkupea alokatzen hemen proiektatzeko eta hori dana, eta gero azkenik beste bat programazioan arduraun. Azkenian egoten dienak kontaktuan parte hartzaileekin, erabakitzen da bienak zeintzuk izan bideen epaimaiak, aurkezle lanetan zein ibili bidan, eta hoxe. Mondragon Unibertsitateko ikasleek antolatzen duten film laburren lehiaketa arrakastatsua izan da bere atal guztietan. Euskara sustatzeko espotak, unibertsitate horretako ikasleen ikusentzunezko lanak eta film laburren sail irekia ikusi ahal izan dira festivalean. Lan horrek guztiak ez die Mondragon Unibertsitateko ikaslei soilik laguntzen. Alegin hau, euskal zinemagileen mesederako da, eta horrela ikusten dute horietako askok. Beste lan batzukin eta ere izan naiz hemen UE Zineman, ate pasarekin ere sari bat irabazi genuen, eta, da pixkat lehen esan dizudanaren arira, askotan lanak egiten ditugu, eta nik badauka sentsazioa nazioartean asko ikusten direla, Albaniara, hau egon da Albanian, egon da Grezian, bada estatu batutara, badoa Mexikora, eta gero inguruan eta etxe bertan jende askok ez dauka aukera ikusteko, ez? Eta nik uste UE Zinemak hain zuzen ere, eta halako jaialdiek ematen diotela bisibilitatea hain zuzen ere hemen, etxean, ez? Jaialdiaren izaerak urtetik urterako alderatzeak zail egiten ditu. Hala ere, pozik gelditu dira aldi honetako arduradunak. 125 film labur aurkeztu dira jaialdian. Horietatik 110 sail ofizialean eta besteak unibertsitateko ikasleen sailean. Zenbakiak zenbaki pozik gelditu dira arduradunak. Gu gustora geratu gare, esan bida UE Zinema urtez urte lantaldi aldatu itxen dala, ikasle berisa sartzen die. Orduan aurreko urtietan zenbotatako lanak, ez dakigu 100% olakoak egon dien, baina gutxienez 12 finalistak kalitatezkoak eta maila altukoak diela uste dugu, ze gainera egon da bariade asko, animaziozko lanak, dokumentala eta fikzioa nahazten da bienak, film laburrak, orduan uste dut alde hortatik 12 finalistak onak diela, gero 125 film laburretatik, beti basala eta festival danetan egoten die derreien eta kendu beharreko asko, baina oroar proiektatzen dienak festivalian 12ak onak die eta pozik geratu gare. Balorazioa 6. edizioan da, UE Zinema azkenian nazten doiala, 6 urte dauko, baina ikusten da ja egonkortu indala eta ja egile jakin batzuk beti bidaltzen da biela bere lanak UE Zinemara eta bebai jaso dugun film labur kopura bebai hasi inda beste urtekin konparatuta eta ikusten duguna da gora doiela. Aparte, gauzak gerozta hobeto itxen die, aurten ekarri dugu Fermin Muguruza eta Arrate Rodríguez Zuloak dokumentalen inguruko mintegi bat itxera eta horre prestigioa emuten dutza, jendia erakartzen dau. Almandoz ere pozik dago. Izan ere, Deuset Matxinalana saritu baitute Iratxe Fresneda, Angel Aldarondo eta Beñat Eizagirre epaileek. Askotariko lanak egin ditu zuzendari donostiarrak. Eta oraingo honetan, lan metaforikoa da, Aretxabaletan saria eman diona. Historiak baditu plano ezberdinak ditu, ez? Eta badago, hemen nik adibidez hori pelikula hau pentsatu nunean, esan dako, egoera ezan krisi egoera bat, pelikula ez dago pentsatuta zentzu horretan. Eta hemendik kanpon ikuste ulertzen dela, igual beste pauta batzuk hartuta, baina pixka bat hori, ez? Mundua sortzen duen halako hain jainko gizatiar baten ingurukoa, industrialde batean natura nola sortzen juten den, guztiak, ez? Baditu hor galdera sasi filosofiko batzuk, hori ez, zer sortzen du mundua, egunero zerk egiten du mundua martxan jartzea, ez? Mundua zentzu natural edo globalenean, ez? Edo handienean. Eta, nik uste hortik baduela alako, nahi duenak hausnartu dezake, ez? Eman dezake bidea, iskat,
pedante izan gabe, baina kutsu filosofikotik edo dena delakoa. Bigarren irakurketa hori ez, makinak pizten diren enean, mundua martxan jartzen da, eta momentu jaken batean, gertatuko litzateke, makinak martxan jartzen dituenak erabakitzen badu ez duela gehiago egingo.